Kaixo, adu! Kaixo, Joni. Zer Ondo. Ondo? Ai. Bueno, lehenik eta mila esker etortzeagatik eta Ez horregatik. arduko goizti pizkat dutxatuta dakago pinkoa, baina ikusiko du hau ez da zer. Bertsolaritza mundutik ezagutzen zaiteu, argituz elkarteko bazkidea zera lagaritzekoa, baina zer bultzatu zintuen bertsolaritza mundua. Egi esan ez dakit, ez? Zeinen ondorioz sartu nintzen, ez? Bertso mundu hortan. Txikitatiken afizioa eta bai, eta gero festa inguruko bertsoaldi eta bertso entzule bezala nire gaztaro gehiena ala pasan nun. Eta gero, 18, 19, 20 bat urtekin, minatik guaran laun handi baten bidez bertso eskola animatu ninen, eta pixkat hortxe murgildu nintzen gehiago, ez? Bertso eskolatiken, gero bertso plaza batzuk egitea, eta ni uste, abia puntue hor izan zala, ez? Seguro ez dakit esaten, baina 18, 19 urte hoitan, eta batez beinatik guaranen bidez sartu nintzen bai. Baina, tipo oso jalto bada. Kabra izan berra eptio baina. Baina, musu bat. Ez dut ezagutzen personalki, baina asko bitzen deu benetetan. Bekiotan suposatzen dut plazetan asko zinela abesten logotxoak botatzen, nolako gugatzen dituzu hasierako pauso horiek. Egi esan, aurrenekotako saioa gaztetxe bat, Ortiziko gaztetxen. Eta oain pentsatu ezkio, atrebimentua hondikin junitzela iritzet, ez? Berso eskola gutxi xamarrin da, eta plaza saltatu nintzen, piztina dude egongo zan ez, jakin gabe, kasi, ez? Eta ni uste pixkat horra zala plazako zea, eta nik esan hori atrebimentua hondikin juten nintzela plaza, ze oain bertigo gehiago mateit jende aurren kantatzek ordu baino. Plaza, bueno, gaztea zinen, igual beste ikuspuntu bat zenun, handitzen goain gehien ikuspuntuak ere ez dira begina izanen, eta zukere denborarekin nabarituko zenun alako aldaketa prozesua, ez? Bai, ez dakit prozesu aldatuan, norbea aldatzean, bertsolaritza ikusteko modu ere diferentean, eta egia esan oain ezberdin ikusten, ez? Garai hartan, nik ikusten nuen, plaza junta bersotan eta libre zala, eta oain ikustet, ezin dela eozin gauz kantatu, sensibilia etzuk errespetatu behar diela, eta ni uste ez dakidan bertsolaritza aldatzen jundalako ni neu, aldatu nahizelako, baina bai, oain gaur egundik ala ikustet. Bertsolari bezala zein zen edo zein da zure helburua nagusiki? Bertsolaritzan ondo pasatzeko asmotan hasi nintzen ni, ez? Eta hor, bertsolari asko dugu eta asko ondo pasatu hazin daue. Ez dut, bat ez dauketola erreferente bezala. Egi esan, ni uste asko markatu gaitura, ez da, Maialen Lujanbio batek. Aitor Mendiluze baten bersokerari asko gustatzen zait. Asko maite dut Aitor. Gero Iker Zubeldia batek emate zion
berezitasun hori asko gustatzen egiten da, eta beste asko daude, ez? Igual ez horren ezagun indiena, baina beste askore berso eskolan da ibilian garaietan, ba ez da Oiana batek, edo Maia Agirre batek, edo ni uste asko markatu behituela. Taulan zaudela, hortza gainean, gai jarritzaileak gaia jarri ematen dizu, eta zetan kokatzen zinen gaia lantzeko bagaian. Igual, berso eskolan da gehiago saiatu ginen, ez? Ze helduleku zeuzken, eta nondik heldu zeiken, edo zeinek eman zezaken zukui gehiena, ez? Plazan gaie jarrita kantatu beharra tokatu zeitenen, gehienetan aurrena etorri zeiten, ez? Idea horri lotu eta horrekin bertsoa josten saiatu izan ez dut uste plazan hau bai edo hemendiken kantatu behar nuke edo uein behar nuke aukeratzeko kapazitatea handik izan dutenik, ez? Ba, plazan iruditzek jarri zaiten aurrenekoa eta idei horrekin hiru bukaera lotu eta historia bat sortzen saiatu izan naizela. Gaia iteko gaia albea handia egongoa. Bai, eta gero gaiekin askotan igual gertuna tokatu zaizkiten gaiek, ezta? Ba, igual gehiena ikututzen inuen gaietan, igual saiatu izan nintzen, hortik aportazioik handinak egiten, ezta? Eta uste gutxina orduan asmatu izan dutela, ez? Kontatzeko gehiena eukieten gaioetan, esatezuna, ba, gaiotan asmatu inberdet eta esan inberdet eta adierazi nahi dut, igual gutxina orduan asmatu dut, ez? Gai igual arrotzak edo papel arrotzetik kantatu detenen, ba, igual ez dauket horren beste esan nahi hori ez, eta orduan ba, gustuago gehatu izan naiz, seguramente esan gutxigo ingo nuen, baina, bueno. Zer da arituz? Arituz sortzeko zeatan zen, ba, gu herri txikitatik nola gatu zen, ba ez teu izan, ez, ba, igual berso eskolak izateko aukera hori, pixkat, ez zaigu etorri bersotan ibiltzeko gune hori gugan atzaigu etorri, baizik eta guk pixkat bilatu inber izan dugu, o beste batzuk eskaini indigu, ez. Eta arituz sortzeko haseratako helburu ezan, ba bersotan nahi duen horrek, edo berso mundua gertuatu nahi duen horrek, ba leku bat izan dezakela noa jun, ez. Eta hortiken hasi zen aritu zen idea, Mikel Artolak lan handi gintzun haserako nola funtzionatu behar zuen, eta oik finkatzen, eta momentu honetan ni uste edapen handi bat hartugula, Unai Mendizabalak bere garaien lan handi gintzun, eta oain Aritz Mujika ere lan handi egiten da iruditzen zait, eta bide honetik joala uste eta Aritzuz. Aritz Mujika, ez ezagutzen. Mutil jator bat. Eta guai, zein da zure eguneko kontasuna edo guardatik lanean zabiltzala eta zeite guai adurek. Ba, normalen ganadu tarten eta makina tarten dabilez, ba, nekazaritzako ustiategi bat dugu, anai eta bion arten, eta hortxe gabiz buru belarri ez, oain neuko bolara dator eta txipa jartzen ari ba, ganadu da barrua sartu eta barruko lanak egiteko ez, udan eta udaberrin da neuko bazka bildu dugu eta oain joi jaten hasteko garaia dator. Gustatzen zaizu nekazari mundua. Bai, horra zigea eta bueno, gaztetatiken pixkat ez ofizio bezala ez dugu ikusi, baina bueno, afizio bezala bai, eta oain momentu honetan afizioi ofiziore bada eta guztua baiz. Neketxua izango da. Bai, bauzke bere gora berak eta lan ordu askotan sartze die eta ez du izkok ez, ustezu libre bikoetu, baina gero ez da izaten da, baina, bueno,
gustoko lekun ez da hola aldapa egizateu eta guztua dabiz. Bai, gustatzen zaizu, baina suposatzen bertsolaritzak ere lagunduko zizu nolabai uztartzen eta nekazaritzakin eta, Bai, nekazaritza gaina bertsotan aitzeko ze asko matitu ezta? Bakarriken ordu pasatzen jezu eta emateu dutxan bakarrik ez, baizik eta behitartez dabiltzenen ideia ekartzeko edo kantatzeko aukera emateu. Eske naiz hau sartu galdetzen, beteko galdera esperimentala, ze beldurra nun akojonatzea bera, baina hori galdetu nahi nizu, ze lotura egingo zenuke, esan diazu baino nekazaritza eta bertsolaritza artean. Ez dakit, baina big bau improvisaziotik bastante, ezta? Zuk naizta planifikatzezun goizen, ez? Bertsolaritzan ideia bat ekartzea eta handik kantatzea ez, eta pixka planifikatzezu, baina azkenein improvisazioa da, ez? Bertsoafari baten zaudenen, momentun atea dan txalo aldingatik, argi ekundalako, ez? Improvisatzea eta animalitate, bai ez ustez, esatezu, goizen jana emango diot, baina igual batxekor bada jaio da, eta haren arabera improvisatu, ez? Nik, ustez, improvisazio hortan baukeala lotura. Eta askotan improvisazioak ere jaleo askotatik askatzen zuen. Nire improvisazioa asko lagundu ateratzen. Onoa dugu mila esker etortzeagatik benetan. Ez horretik, gustu asko nahiz eta hola segi. Biladuko guba ikuslei musu eta guba. Bueno, jende, agur!